eguraldi hau bi nolabait osagaiek osatzen dute, ez da, batetik mapa ditugu, isobarak eta radarrak eta gainerakoak, eta gero bestetik zuen irudiak, eta oso garrantzitsua dira, horrexatik tarteka marteka olako aholku batzuk ematen ditugu, behira, atzo Hendaian ateratako off bat erakutsiko dizuet, off bat, guk off esaten diogu irudi bat da, ez da, begira nola grabatua dagoen, ez da, Carmen Merinok, astiro, poliki atera zuen, jendea, olatuak, eta egunero, baina dozenaka bideo jasotzen ditugu, eta horietako bakarren batzuk, azkar aterata daude, edo vertikalen aterata daude, edo dardarka egiten da, horrexatik tarteka aholkuak ematea gustatzen zaigu, ze gero batzuetan, bakarren batzuk kejatzen zaizkigu, batzuk gainera nahiko modu itxusian, dena esan behar baldin bada, eta esaten dugu, hau guk telebistan jartzeko txukun xamar bidali beharra daukazu ez da, eta orduan, saia zaitezte, mesedez bideoak ahal baduzue behintzat, horrela ateratzen, hor helbidea duzuen, horra bidali behar dituzuen, hau eguraldia da. Natura ere maite dugu, natura eguraldia lotuta daude, baina jendea, arpegiak eta hori Instagram eta beste sare sozialetarako utzi ezazue, guk eguraldian ez dugu horrelak hori maite. Horizontalean ateratzea garrantzitsua ikusten duzu ez da, gure pantalla erraldoi hau 16:9 da, eta tente atera ezkero, kaskabarra, ekaiza, oso bideo esanguratsua direna ateratzen ditugu, baina gainerakoan formatu horizontala izatea, guretzako behintzat onuragarria da, gero sare sozialerako, eitb.com-erako bidali vertikalean, astiro, darda gabe albaldin baduzue behin, eta bukatzeko 5 segunduko bideoak, labur xamarra dira, ez da, 12-15 segundu, askotan hobe izaten da, 2 edo 3 bideotxoa ateratzea, guk hemen realizazioan eta noski ez, ondo, txukun, garbituko ditugu eta jarriko ditugu, baina oso laburra direnean, ezin emititu alde hortatik, ez da? Mesedez, bidali, ze gure eguraldia edertu egiten dute, zuen bideoek eta zuen argazkiek.